Diabetes, Karlosek, muga, fijikoki, zerratuik ikusidu. Zumaiten arrenkua, esantza eta tabakua ezin jostiaina izan da. Bena, Karlosena, barnago da. Europan dute jaun eta jabe, seguraski kapitala, ezipila bat eta kontrola, ze sistema liberala. Bihotz gabea eta zorrotza, migrante ontzat zitala, gaiztak eririk egin aldut ba, nik bide honetan ala. Nik ere libre ibili nahi dut, zuek guziak bezala. Guzti guztiak gara persona, ne horrez tali ilegala. Ne horrez da ilegala. Amerikara, Argentinara, joan zineten lehenago. Baina guzia antzi duzue, ni beden horretan nago. Etorkinentzat ia ez duzue, ez abegi, ez abaro, euroak baitu hemen agintzen, ta beraz ez dain arraro, Euskal Herria, arrera herri, bihurtu nahia badago, zubi gehiago behar dituzue, eta hesi gutiago, eta hesi gutiago.